naiz Iñaki Zubeldia, ikastegietakoa, eta etorri naiz pixka bat Harrikruzko lehoiari buruz hitz egitera. Harrikruz dago Andarto dauka frentean, Andarto mendia, bestaldean Orkatzategi, eta ezkerretara Gesaltzako baserriak eta Gesaltzako koba eta frentena inguruan dauka Harrikruzko bi baserri Harrikruz, hortik datorkio kobari izena, ze horren azpi-azpian dago Harrikruzko koba. Bueno, arantzazun, afizio handia genuen mendia joateko edo leizezuloetara joateko edo pasapiztia bezala ibiltzeko askotan, eta Harrikruzko koba ontara ere askotan sartuta geunden. Eta salarantzadi hori zautzeko, praileari permiso berezi bat eskatu genion, 6 ordukoa, eta horrela joan ginen, txoko guztik miatuz, bastar guztiak ondo eiratuz, baina bidean konturatu ginen leku batzuetan, zulo beltz batzu zeuduela, putzuak, hori gure bildurratzen putzuetan erortzea. Ez bai genuen, sokaik, ez kaskoik, ez ezer, jantziak ere ez neoprenozko jantzirik, ez ere buzo zahar bat, zapatila zahar batzuk, orduan erortzea, esan nahi zuen, kongela duta gelditzea, ipso facto. Orduan, iritsi ginen, salarantzadira non bait, baina guz ginen enteratu, zer lurrea behira gindua zen, eta zeharkatu genuen salarantzadi osoa, oindana zeharkatu genuen, eta pasillo batetik joango bagina bezala, guk ez genekien salarantzadikoa zenik. Eta konturatu ginen, bukaerara iritsitakoan, aurrean, frente, izugarrizko, arrizko, horma, azaldu zitzaigun ondia, eta behiratu den duda, zer da, hau, handa, hau da, salarantzadi, hemen hasten da. Eta benetan salarantzadi, 100 metro lehenago hasten zan. Orduan guk, egin deguna da, hartu, paretori dena, bordeatu, ingurutik barrena, eta lehen etorri gehan bide aldera goaz, eta gu ez gehan teratzen. Eta iritsi ginen aurrea xego, eta aurre hortan zeuden bi sala, batean hartzak eta egondako zuloak bezala zeuden, lo egiten zuen agartzak edo, eta beheran, ezurdura edo eskeleto handi bat topatu genuen. Ez genekien zertzan, pentsatu genuen igual izango da hartza, ze Euskal Herrin hartza asko izan dira, eta posible da hori izatea. Bueno, ezurdura hori ikusten egon ginen biskaten, ze ederra zen ikusteko handia, buru handia zeukan, letagin edo kolmillo izugarriak, eta ala mohitu ginen bizkor, eta etorri ginen, berriro, lehen ibili genuen bidera, hau da salarantzadiko, horma hundi hartaraino, ze uste gendun, handik zala irteera. Baina, han bueltak eman genitun batera eta bestera, eta etzen zulorik azaldu. Eta ia konstiente geha, erabat galduta gaudela. Eta orduak etorri zen izan gaudeko 11 aldea, 12 ordu bat, ordu bi, goizeko 5 erdik arte. Eternidade bat. Eta goizeko 5 erritan, entzun genuen, Jesus Nazabalen adar hotsa, velozidade baten haien gana, besarka dundi batzuk, eta irten gineia kanpora. Eta Ursus Espeleus nik uste nuena, behiratu nuenaren eskeletoa, eta etzan guk kueban topagutakoaren antzekoa ere, buru hundigoa daukartzak, zabalagoa, potentegoa, orduan, hartza ez da, ikusi behar dio zer da noi. Eta ala, preparatu genituen espedizio bat baino gehiago, joan ginen, eta agin bat kolokan zeukan, agin hori kendu eta bialdu genio Jesus Altunari. Eta Jesus Altuna emozionatu zen benetan, eta hasi zen, jo, baina nun da hori, ez esan inori, ez da gizar, baina entzire, esaten zertzen. Baina zer da, inbeste buelta bateko eta, bueno, Leon Cabernet, leizezuloetako lehoia da, eta miliak aurte biko ditu, eta ez da gizar, horrela. Eta ala, sartu ginen 3 igandetan, Jesus Altunarekin, eta beste gizon bat, ezur bakoitzari bere izena jarriz, plastikoan sartu eta kanpora atera, kontuz, eta ekarri zuen arantzadira, montaje bat egin zuen, fotografik eta atera zizkion, eta Alemania bialdu zuen, estudio hori, Alemanezko revista batea, eta guan, konfirmatu zioten, bai ez, Leon Cabernet bazala, eta poza handi bat izan zen denontzat.